Opa, gu nogeneko Eider eta Markel gara. Eta beste gabe guain Markelekin baitu marrazki batzuk, eta nik asmo barroket zea bestidan. Zaitu, Etxea. Leio. Markel? A ver, jarri pistak, oza, bideoklipen zatatzea edo zeinena edo artista edo tituloa, oizer da makilla banku bat! perspektiba egiten nahi naiz, joan momentu, haizten ditzekin. Joan, moratu dizaken. Memora! A ver, esan, a ver, txin, zer da hau? Zeik ustezko? Leioa, lokaleko leiotik. Itxosa, olatuak. Vale. Letxa bat, txalupa bat. Abesti baten izten buru, a ver. Borobila, erdia, bai, itxasoa gara. Bai! Kentzazia! Ostra, esko izai amarrazteko. Buatu, Zer da, bat? Dinosaurio bat. Zaldi bat? más o menos. Zaldi bat. Oi, zer da? Troiako zaldie. Bale, haino, osea, tituloko iztemona, zer da? Pastilla da hoi, tirita. Zaldi zauritua. Bai, eske beaz ez zaldi. Hostia, Bihotza. Itzek, osea, irudikau itzek. Bueno, ez dakit, baina. Bai, blokeatu naiz. Borobil bat, gorrien zerbaitagatik da. Paiaso bat, pozik. Zer? Erantzun bat, Pirritxe eta porro. baina abesti bada. Ze, maite zaitut, bihotza! Mendi bada, itxasoa. Bide bat. Bale, errepidea. Ze, errepidea antzetak. Ostra, bat, zema segundotan lehenengo. Hau eta baina. Enarak. Osondo! Gezura dirudien arren, nik ezakit marrazen, baina diseinatzaia naiz. Eta oso ondo ditu gauza. Oso ondo, Bakarrik hori txarra zeukela. Hori ez esan nahi ez. Nik egitan oito marraznet, baina jokonek ez dit justiziarik egin. Eskerrik asko ikusteagatik. Eta entzun 1000 aldiz, atope. Gaztea.